Arratsaldeon guztioi, Euskal City saioa hastear da. Gaurkoan ere beti bezala bi gonbidatu izango ditugu. Biak nafarrak eta euskaldunak, baina herri ezberdinetakoak. Eta gaur hemen nahi duten guztiaz hitz egiteko aukera izango dute. Bai beraien herriaz, bai beraien bizitzako esperientziaz eta askoz gehiagoz. Irrikitan gaude gure gaurko gonbidatuak ezagutzeko, beraz, goazen saioa hastera. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo eta zu? Mi esker animatzeagatik. Zuei. Konta iguzu, aurkeztu zure buruan, nondi zatoz, nor zara? Bale, Maria Castejon Lehorza dut izena, Sarrigurenetik nator baino Lizarrakoa naiz, idazlea, ikerlea eta batez ere irakaslea naiz. Zenba gauza ezta? Bai, gainera batera. Eta denbora ateratzen duzu denerako? Behar da denbora atera, bai. Atalka joango gara, esan diazu, Sarrigurenen bizizarela, baino Lizarrakoa. Bai, Lizarrakoa naiz. Eta nolakoa da Lizarra herria, politia da, ezta? Bai, oso polita, bai. Zer duzu gustukoen bertatik? Pues ez dakit, gainera Lizarrakoak oso Lizarrakoa gara beti, Los Llanos parkea oso gustukoa daukat, bai. Eta Sarrigurenetik? Pues Sarrigurenetik ez dakit, hombre, Lizarra bezain polita ez da, ez? Baina ez dakit zer hartuko nuke Sarrigurenetik, ez dut paseatzen, bizitza egiten dut horrez, eros izemeak eskolara eraman kaina bat hartu, baina ez dakit zer behin polita Sarrigurenetik. Eta orain atarka, esan diazu irakaslea zarela. Bai? Sarrigurenen bertan edo? Ez, ni freelance moduan egiten dut, eta orduan klaseak segun zetokitean ematen ditut. Mugitzen zara orduan. Bai, Sarrigurenen bai, Joaquin Lizarraga ikastetxe publikoan berdintasun eskola bat dauka, eta Apimaren eskutik, kurtso guztian zehar, eta gero, Cibiboxen, Iruñako udaletxerako serien inguruan ematen ditu baita kurtsoak, eta beste gauza batzuk baita. Mazi interesgarria. Eta ikerketak baita hortik bideratuta dijoaz, edo? Bai, batez ere zinema eta emakumeak, eta nola dauden emakumeak zineman, eta baita serietan. Oso interesgarria. Bai. Eta idazlea baita? Bai. Baita ere, arlo berean, edo? Bai, 3 liburu idatzi ditut, lehenengo bila fotogramas de género eta más fotogramas de género, zinema eta emakume eta gizonen inguruan, nire tesia izan zen. Aurten argitaratu du beste liburu bat, Maria Ibarrolarekin, Historia de Mujeres de Bilaba. Bilaben emakumeen inguruan investigazio historiko bat. Eta nagoia hurrengo liburua prestatzen, baina hurrengo liburuari buruz ez dut ezer hitz egin behar momentuz. Primeran, gonbidatu ezin hobea zaitugu orduan. Desiatzen gaude ikerketa horien inguruan, eta askoz gehiagoz jakiteko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi tazu? Ongi. Zer daiteke? Bai, noski. Oso ongi. Konta iguzu, nondi zatoz, nor zara? Bai, ni Juan Carlos López Mugartza naiz, Arrosadia auzoan bizi naiz, eta, leku askotan egon naiz, jaio nintzen Zaragozan, bai, eta Ana Beltranen herrikoa naiz, bera bezain Nafarra, eta gero gaztetasuna, txikitan behintzat, gurasoak hil arte, beti udan Altsasura joaten ginen, eta orduan Altsasun ematen nuen ere denbora. Orduan 3 lekutakoa. Eta zergatik Altsasu? Nire amaren herria zelako, nire ama hangoa zen, eta hor familia txikia dut, baina hangoak dira nire familikoak. Eta egun bizi zara? Gaur egun Milagrosa auzoan, Arrosadian, Iruñan. Euskaldun zarra zara, Euskaldun berria? Bueno, erdizka, amaren aldetik, bera zen Altsasuko azken Euskaldunetarikoa, Euskaldun zarretarikoa,
Eta gero egia esan, nire aitak ez zekien euskaraz. Eta orduan egia esan, haiek hil zirenean hasi nintzen ni nolabait euskalduntzen eta behar den bezala alfabetatzen eta hola. Orduan esan daiteke euskaldun berria naizela, baina txikita handik beti euskara entzun dudala. Entzun duzu. Eta amarekin ez zenuen izan orduan euskara hitz egiteko aukerari? Oso gazte nintzelarik hil zen bera, eta orduan beti izan dut pena hori. Hori ez dakite nolabait sakanako euskara, ulertzen dut osongi, txarrikoa, tarbizukoa eta hola, baina nire herrikoa ez dute aukerarik izan erabiltzeko, beti gauza solteak. Eta egun ze lanbide duzu? Horren irakaslea naiz Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Eta ze irakasten duzu? Eta hizkuntzaren didaktika eta literatura eta holako gaiak nolabait hizkuntzari loturik. Gustoko dituzu orduan hizkuntzak? Gustatzen zaizkit hizkuntza guztiak, munduko hizkuntza guztiak eta guztien gainetik euskara. Pozten naiz. Gaur hemen euskaraz mintzatuko zara noski eta solaskide sorpresa bat izango duzu. Ondo baderitzozu aurkeztuko dizut. Osongi? Bera Maria da, Maria Juankar. Arratsaldeo. Mila esker, posten naiz ezagutzeaz. Gaur hemen solaskideak izango zarete, eta esan dizudan moduan, aske zareten nahi duzun guztiak hitz egiteko, zuen herrietaz, bizitzan izan dituzuen esperientzietaz, bidaietaz, filosofatu dezakezu nahi duzuen guztia. Nik bakarrik utziko zaituztet, eta hurbilduko naiz geroago, nola zoazten ikustera. Osongi. Venga, gero arte. Bueno, gero arte. Pizza niri berez ez zait gehiago gustatzen. Orduan nahiago nuke pizzari gabe eta pinari gabe ere. Nire izena Juankar López Mugartza naiz. Nire sorterria jaio nintzen Zaragozan, baina nire sorterria berrez maite dudana da Altsasu. Orain 57 urte bete berriak. Nire lanbidea da irakaslea Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Erdizka, esan dezagun euskaldun berria naizela, baina nire ama Altsasuko azken euskaldun zarretarikoa zen. Bereziki semearekin eta familian emaztearekin eta bere alabeekin ere bai. Eta lagunekin. Norekin, segurazki nire amarekin, hiltzenarekin. Ze jakiteko beto bere mintzoa nolakoa zen. Zuketan. Ez, beti batua da menperatzen dudana, baina oso ongi ulertzen ditut ia guztiak. Altsasun bada, bai, nik uste dut baietz. Nire herria ere bada Iruña, eta Iruñan zailago izaten da. Baina nik uste dut bilatzen direla lekuak. Zinema gustatzen zaizu eta... Bai, oso interesgarria da zinema. Bueno, azken boladan, zinema baino gehiago nago seriak ikusten. Telebistako telesailak, bai. Hori Netflix eta horiek. Bai, Netflix, HBO, zuk zer? Gustatzen zaizkizu? Nik ezagutzen dut Netflix ongi. Etxean gazteek seme-alabek erabiltzen dute. Baina niri ez didate zamando hauzten. Ikusten duzu beraiekin telesailak edo ez? Bai, egia esan ikusi genuen Juego de Tronosen lehenengo aldia edo lehenengo zatia. Bakarrik lehenengoa? Bai. Gelitu nintzen gero pixka bat harrituta horre, agertzen zirelako dragoiak eta esakizat. Bai, baina Juego de Tronos oso adiktiboa da, eta nik ikusi nuen lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, guztia jarraian. Hori da ikusi dudana. Eta gero hori Netflixen ere ikusi nuen beste serie txiki bat, psikologa batena. Agertzen zen hor psikologa bat. Eta ez zen oso una pelikula, baina jakin nahi nuen bukaera, nolakoa zen. Eta bukatu zen, eta esaten zuenten bigarren denboraldia emango zuten. Orduan, gelditu zinen hor gogo guztiekin, ez? Orduan ez dute gehiegi erabiltzen. Pizza pinari gabe. Nire izena Maria da. Lizarrakoa naiz. 52. Idazlea, ikerlea eta irakaslea.
Nire hizkuntza da euskara, ikastolan ikasi nuen euskara. Nire ikasleekin, batez ere bai. Ez dakit, nik uste dut ondo modatzen naizela euskaraz eta hitz egin behar dudan pertsonekin, ez? Norbait ikusten bali badut eta euskaraz hitz egiteko aukera bali badaukat, euskaraz hitz egiten dut. Zuka. Ez, ni euskara batua ezagutzen dut soilik. Bai, nik uste dut Lizarran euskara hutsean bizitzea posiblea dela, bai. Ni banago egun guztia hor entzufatuta, bai. Asko ikusten dut, bakarrik, semeekin, bueno, bai. Oso ondo dago, gainera, klaro, badaukazu hor mandoa eta daukazu poterea, ez? Osea, da, unibertsoa bezala, ez? Seria, hemen ditut pilo bat, bestaldean ditut beste pila, ez? Da, pizka zaila, zer ikusten dudan, ez? Eta azkenean lehen zeuden serio gutxi eta ikusten genuen jende guztia berdina, ez? Eta lehen zetan, zein ikusten dut, ez? Bat daukat hemen aukera hain handia eta askotan zaila da, ez? Jakitea ze seria ikusi edo ze pelikula ikusi. Eta horrek, zuri zinea gustatzen zaizula, horrek eragina izan du pantaila handiko zinemetan edo zen edo jendea gelditzen baldin bada etxean, igual hori bestea gainbera joango da edo? Bai, nik uste du baietz, gainera gertatzen dena da, oso kuriosoa da, gainera nola niri kostatzen zait pelikula bat ikustea, agian 2 orduko pelikula bat ikustea, baina seriak ez. Baina seriak, normalean kapitulak daukate 40 minutu edo 50, baina nik ez dut ikusten bakarrik kapitulo bat, baizik eta ikusten ditzaket 3, ez? Eta orduan, pelikula egite zaigu pizka galdu ze, eta nola, telesailak ez, baina ikusten duzu pelikula denbora, baina bai, nik uste dut baietz, bai, pilo bat gainera orain gertatzen ari dena, badira pelikulak bakarrik estrenatzen direla Netflixen. Ez direla zinematik pasatzen. Horan, hor gelditzen baldin badira bakarrik Netflixen eta ez baldin badira argitaratzen DVD moduan, gero exhibizioaz zaila da. Bai, orduan, guztia, pelikulen eta serien kontsumoa asko aldatu da duela, baina oso gutxi, ez? Biak maite ditut mendia eta hondartza, biak maite ditut. Nolabait beti mendirako zaletasun gehiago edo joera gehiago izan dut. Bereziki eska, rige, horiek dira nire gustoko gaiak, baina gero bestera batekoak ere bai, zul eta nolabait esan dezakegu, reggaeton izan ezik, edozein musika ona bada, Queen denak gustatzen zaizkidala. Ez dut instrumentori jotzen eta saiatu nintzen pianoa jotzen, baina oso zaila da. Bai, gustatzen zait, baina egia esan soilik gehien bat irakurtzen dut laneko gauzak eta lagunek idatzitako testuak. Nire azken liburua izan da Arima Animalia, Maiatz elkarteak argitaratua eta nolabait gure nortasunaz hitz egiten da, animaliak bezala, baina animalien ere arimaz hitz egiten da. Ikusi dudan azken pelikula, egia esan gutxitan joaten naiz zinera, ez naiz oroitzen, noiz izan den azkena. Bai, baina gutxi, lehen mendira joaten nintzen, mendirako zaretasun handia, badara matzal denbora asko zer ere egin gabe. Bai, gustatzen zait, oporretara joateko beti bidai bat aukeratzen dut. Etxean ere gustora egoten naiz, baina neko etxealdekoa naiz, baina bidaiatzea izugarri gustatzen zait. Azken bidaia, seguru, Greziara. Grezia oso handia da, leku asko dauzka, egon ginen Atenasen azken aldian, baina irla asko, uarte asko daude. Eta aurten espero dut berriro ere bueltatzea Castellorizzo izeneko uartera. Zinea niri beti den gustatu izan zait, baina ez daukat denborarik edo ez dut ateratzen denborarik joateko. Ez duzu ateratzen, hori da bai. Baina niri adibidez beti ikusi nuen azken pelikula, lehenguan galdetu didate ze pelikula izan zen azkena eta nintzen horitzen. Azkena izan da Blade Runner 2. Blade Runner. Eta nik banuen buruan lehen bizikoa. Egon dira 2 pelikula, niretzat oso onak izan direnak eta ni markatzen nautenak.
eta zientzia fikzioaren munduan, eta 2001, bai, claro. Odisea espaziala eta Blade Runner. Eta orduan, nuen gogoa Blade Runner 2 ikusteko. Eta oso nahi dut zaidan. Eta horren zuzendaria, Villeneuve, aritu zen aurreko beste pelikula batean, hizkuntzen etortzen direla nolabait estralurtar batzuk. Enaiz horitzen nola zen izena, ez zen Kontakt, ez zen beste bat, baina Villeneuve egin zuena, eta etortzen dira estralurtar batzuk lurrera, eta nolabait filologo batzuk edo linguista hizkuntzalari batzuek kontaktuan sartzen dira, saiatzen ulertzeko zer esan nahi zuten. Haiek estralurtarren hizkuntza ulertu ahal izateko. Eta oso gauza bitxia zen, azkenean lortzen hizkuntzalari batek lortzen du ulertzea besteen hizkuntza, atzerritar horien hizkuntza, eta nolabait ulertzen duenean, hori gertatzen da hizkuntzekin, beste hizkuntza bat ikasten duzunean, zeure ganatzen duzu, besteen pentsamoldea, edo ohiturak, eta orduan, nolabait, estralurtarren hizkuntza ikasiz, baita ere sortu zen harreman nolabait kultural bat. Shapiro eta Wolfen teoria aipatzen da pelikula horretan. Eta orduan, zuzendaria izan zen, gero Blade Runner ere egin zuena. Bale, zuzendari bera, ez? Orduan, bi pelikula horiek gomendagarriak dira. Bai, Blade Runner oso ondo dago, gainera zineman ikusi behar den pelikula bat, baina, nesken pertsonaiak nahiko matxista da, Blade Runner. Lehenengoan, denbora hartan ez ginen olako gauzetaz konturatzen. Baina, bigarren pelikula baita, bai, nahiko gainera pena da, zeren oso pelikula garrantzitsuak dira zinemaren historian, ez, eta ez dut oso ondo gogoratzen orain Blade Runner 2, baina pikaran idatzi nuen artikulu bat bere inguruan, ez? Nola, suposatzen da gauzak aldatu direla eta mundu aldatu dela, baina zientzia fikzioan, ez? Zenolako pertsonaiak zeuden, bai. Niretzat izan zen pizka bat, joi eta egin zitzaidan oso luzea, baita, Blade Runner. Bai, honbe, karo, zineman ikusita, espektakularra da, ez? Bakarri, soinua, irudiak, pantailan, eta, esperientzia bezala ondo, ez? Baina, egin zitzen da pizka luzea. Igual, argumentua aurrekoarekin konparatuta nire lagun batek esan zuen hori, igual, gaia oso metafisikoa dela. Aber, nor den, igual bera ere ote den replikante bat, edo, eta igual ekintza gutxiago dago aurrekoan baino, eta beste ritmo bat badu, ezta? Eta gero zaten duzuna, generoaren kontuan, nik uste dut aurreko pelikulak ja markatu zuela, nolabait emakumearen papera, Rachelena, nolabait panpin bezala, eta puta bat bezala, klaro, bai. Besteak, horretaz ez ginen konturatzen, baina nik ezakite non irakurri nuen, hori, Deckerren jokaera oso bortitza dela gune batean, nintzen kontura, zein izango den hori. Eta bada bai, maitasunezko escena batean, oztopatzen diola ateratzea Racheli gelatik. Eta oso era zakarrean. Orduan, gero, hori berriro ere bigarren pelikula egiten denean, berriro agertzen zaigu Rachel, nolabait, hori, panpin bezala, baina esan nahi dut, pelikula horiek markatu ninduten bere garaian. Nola ikustea, etorkizuna, distopia bat, ez? Gainera orain oso modan dago distopia, El cuento de la criada seria distopia bat delako baita, ez? Oso genero bai aberatsa da eta oso interesgarria. Ni zientzia fikzioak ez zait asko, ez zait gehiegi gustatzen, baina, klaro, pelikula horiek ikusi behar dira, ez? Kontua da, klaro, adina ere niretzat oso gaztea zara. Ez, hombre! Oso gaztea zara. Ni, denbora txikitan, 10 urterekin ikusi nuen 2001.
Eta 2000 urtea guretzat bazen etorkizuna. Claro, ja zen ez, bai simbolikoki hor zeukan. Bazegoen pelikula bat jason, 2000 urtean 20 urte izango dituena, ni izan ninteke hori. Eta ordan ikusten nuen etorkizuna bezala. Bai, gainera, claro. Eta ordan nolako izango litzateken etorkizuna. Eta horren Jupiterrera itxiko ginatekela, eta denbora hartan, ilar gira iritsi ginen, 79an. Claro, nire gareakoak ziren Los Goonies eta Regreso al Futuro, claro, ni pesatzen nuen 2000 urtea heltzen zenean, pues Marty McFly bezala jango benela zapatilla hoiekin ez, eta egal egiten ez, bai. Horregatik beti etorkizunarena, ez dakit, oso jakin mina behintzat piztu du, ez da? Bai, eta horretarako dago zientzia fikzioa, ez, baita gauza eta kontzeptu horiekin jolasteko, baina gero, klaro, ikusten dituzunean urteak pasata esaten duzu batzutan, nahi ze beldurra, ez, honek arrazoia zeukan, ez, edo zen distopia hau ze gertu dago, ez, edo hor bizi gara ja. Hondartza, beti hondartza, mendia gustatzen zait, baina hondartza gehiago. Ze musika entzuten dudan? Pues oso antigua naiz ni musika aldetik, pues rock and rolla, batez ere Rosendo, leño, barrikada, flamenkoa baita asko gustatzen zait. Ez dut instrumenturi jotzen ez. Bai, asko gustatzen zait irakurtzea. Eleberriak gutxitan irakurtzen ditut, batez ere ensaioa. Pizka rolloa da, baina bueno, ensaio asko irakurtzen dut bai. Patria. Ikusi duan azken pelikula, zein izan da? Zineman, Bendita Kofradia edo horrelako pelikula izenburua ez dut ondo ematen, eta ezke gaur ikusi ditut 3 pelikula, orduan ez dakit zein da ikusi dudan azkena. Ez dut oroitzena bai La Voz Dormida, Gerrate Zibilaren. Horregatik ez nuen gogoratzen, utzi nahu hain unkitua, ez nuen gogoratzen. Ez naiz kirolaria, baina, bueno, azkenengo bolada zumban sartu naiz eta asko gustatzen zait zumba egitea. Bai, asko gustatzen zait bidaiatzea, bai. Pues azken bidaia ez dut asko bidaiatzen, ez dakit nora joan ginen azkenengo, pues, Salamankara izan zen azkenengo bidaia. Bueno, ez dakit aldatuko den edo ez den aldatuko. Azkenean, klaro, egin bazutena zen telebista ez politiko bat, ez? Niretzat telebista oso garrantzitsua da, eta nik ez daukat hitz egiten denean telebasuraren inguruan ni ez nago konforme, ez? Telebista asko ikusten dut, Salvame ikusten dut, ez daukat inongo arazorik esateko, niri asko interesatzen zait kultura popularra, ez? Eta nola jendea, gero nire beste grinak, ez? Baina asko gustatzen zait zer ikusten duen jendea, ez? Eta bai, nik uste dut telebista izan behar dela hezitzaile garrantzitsu bat, baina beste parte batetik izan behar duela entretenimendu oso garrantzitsua eta espektakuloa, ez? Horretarako da telebista, zeren bestelaz liburu bat irakurri edo bestelaz bestakit zinemara joan ensaioko pelikula bat ikustera, baina, klaro, ezin dezakena egin telebista da ikustea telediario bat edo teleberri bat eta ikustea nola manipulatzen duten informazioa, ez? Bai, nik alde horretatik esaten. Joaten zinen, ez? Joan ez pizpizkat kultura aldetik, ez? Azken aldi honetan egon dira ostiral guztietan beltze diantzita. Kazetariak. Ze baien teleberria guzti zelerratuak zeuden. Eta gidatuak gainera. Orduan, haiek profesional bezala egin behar zuten horre idatzita zeukatena. Baina erakusteko kontran zeudela agertzen ziren beltzez jantzita. Jarretxe dute, bai. Bai, horiendik aldaketa aldatu beharko dituzte. Aber zer aldatzen duten. Bai, nik espero dut baiet, gauzak lehen baino kerrago dintzat ezin dira. Ez, baina, aber zer aldatzen duten eta aber zer margen daukaten aldatzeko eta baina, klaro. Telebista, bai, Espainiar telebistaren kasua, nik ez nuen ikusten, ez? Malaletxe hartzeko, ez? Bueno, baina gauza bada telebista bat ez ikustea. Baina baldin badakizu
Eta horrela, ez duzu minik hartzen. Hori da, hor dago. Baina baldin badakizu, hori dela, denon diruarekin ordainduta dagoena. Hori da, bai, klaro. Eta kontrol minimo bat izan beharko lukena, eta hori ikusi beharrean, egon behar baldin baduzu ikusten beste dozin gauza, baina besteak dira pribatuak eta egiten dutena dutena, baina publiko batek hori egitea eta izatea hola langileak eta... Bai, eta karo, beren erresponsabilitatea da informazioa ematea eta bai, osea, buf, bai. Baina, gero pribatuak baita, baina, klaro, pribatuak dira, ez? Eta, klaro, gu daukagu hor mandoarekin, ez? Aukera, baina bai, egia da, ez? Gure diruarekin ordainduta dagoen telebista bat, horren eduki duen manipulazioa, ez? Hain gainera, batzutan, pribatuetan gauzak sutilak dira, ez? Eta horren zaten zu, gutxienez, pizka bat lantzen dute hau, ez? Baina, lehenengo katearen zen, baina hau zer da, ez? Denaren hori, nik uste dut desinformazioaren munduan bizi garela. Egia esan, gaur egun, Sextan egoten da intermedio, ikusten dut, hori Wyoming. Bai. Edo, baina askotan, Al Rojo Vivo eta badaude programa batzuk, ez dakit, oso ordu txarretan daudenak, lanean egoten gara. Ja. Baina, ikusten da gutxienez, kazetariak edo kazetari lana egin nahi dutela, bete nahi dutela. Baina segun, Al Rojo Vivo, osea, Ferreres eta kompainia, Katalunian gertatu zena, eta ikusten zaie plumeroa pilo bat, Hori da esan nahi nuena, desinformazioan bizi garela. Naiz eta kazetari lana egin nahi izan, medio guztiak daude lerratuak alde batera. Bai. Orduan, ez dugu beste ikuspegirik edo. Home, suposatzen da, sare sozialen bidez. Bai, sare sozialak, baina horiek ez dira telebista. Ja, baina, klaro, ja da gauza bat komplementatzen direla, ez? Gainera, telebistako programa guztietan, nik ezakit teleberrietan, zeren ez ditut ikusten, ez? Baina, hashtag bat, ez? Agertzen da, orduan, telebistaren artean eta sare sozialen artean dagoen erlazioa oso sakona da, ez? Orduan, klaro, orain gertatzen diren gauzak, informatu nahi bali baduzu Twitterra jo behar duzu, ez? Gainera, Twitterran jendeak izugarrizko humorea dauka, ez? Eta, orduan, komplementarioa da. Oraina gainera pertsona bat ez da bakarrik informatzen telebistar, ez? Zukartzen duzu mugikorra, ez? Eta, gainera da guztia, ez? A golpe de klik, baina jarraitzen dugu desinformazioaren mundu hortan, ze orain nik Twitterra eta hola, beste belaunaldeko batekoan izenez, ez dut gehiagik erabiltzen, ez dakit erabiltzen, badut nire horria eta hola, baina ez diot etekinik ateratzen. Baina orain ohituta gaude lerro bateko berriak entzutera, eta zenbaitetan sartzen zaizkigu batzuk, guztiz, baritzen da, ikusten duzu zerbait, eta hau ezin da egia izan, eta ez da egia. Orduan, berri txarrak hori taldea, berri faltsuak, okerrak, benetakoak ez direnak, edo lerratuak, orduan, gaur egungo munduan, benetan, informatuta egotea, zaila da. Oso zaila da. Gainera gure, niri irakasle bezala badaukateko kontzeptu bat asko obsesionatzen nauena, ez da, alfabetizazio digitala. Eta, irakasleak ez dakite, ez dietelako erakutsi, orduan zere erakutsi behar diogu gure gaztei titular baten bidez informatu, titularren inguruan jakin hau da egia, hau ez da gezurra, zer da egia, zer ez da gezurra, zeren, informazioa daukagun, nola jasotzen dugun informazioa, zenbat informazioa daukagun, ez? Orain, el reto da jakitea informazio guzti hoien artean, jakin zein den zuzena, zeren azken finean guztiak
badago subjetibitate karga oso garrantzitsu bat, ez? Baina jakin dezagun gutxienez, 2 edo 3 tokietan ikusi behar ditugula gauzak iritzi bat egin baino lehenago. Eta ja ez da, osea, klaro, eske jakin behar dugu idazten titular batean eta 2 parrafoetan, lehen liburu bat idatzi beharra zegoen, orain 3 parrafoetan esan behar duzu guzti, eta gainera 3 parrafo horietan eduki behar duzu bideo bat eta irudi bat. Kodigoak beste kodigo batzuk dira, ez? Eta orain aldaketa izan da insakona, zeren orain daukagula demokratización de la información, ez? Komilen artean, baina daukagu hainbeste, zaila da, duela gutxi irakurri nuen, osea, orain jaiotzen den neska edo ume bat, osea, zeukan bera aitonak jaso duen informazio, pues dakizen, osea, 1 milioi bat edo 2 milioi gehiago, ez? Nola, 2 edo 3 belaunaldietan aldatu den hainbeste gauza, ez? Nola, jasotzen dugun hainbeste informazioa, hainbeste impulso, ez? Ez da bakarrik informazioa, da baita impulsoa, ez? Horregatik da, irudiak, bideoak, ez? Ta. Globalizazioa. Zergatik orain agertzen da teleberrietan, ez? Eta emakumeen aurkako indarkeria. Alde batetik feminismoak feministak egon garelako lan-talan, baina beste alde batetik moda badelako. Zer, lehen duela 10 urte ez zeuden erailketak noski bat, baina orain teleberrietan agertzen dira. Txisterik, txisteak ere ez zaizkit gelditzen. Eta esaldiak, nik gehien bat, igual esango nizuke hoien artean esaera zahar bat. Eta bada, egik bati goitzeagatik. Esan nahi dut, pazientzia izan irabazteko. Egia esan, lotxa sentitzea, zenbaitetan, auzo lotxa eta gurea ere, geure buruokoa, zenbaitetan gertatzen da. Baina nik ez nuken esango inoiz ere lurrak arnazala, nahiago nuke bizitzea betikoz. Zer falta zaion? Nik uste dut agerikoa dela. Esan dut, Altsasuri falta zaiona gaur egun bada, gure aurrak, gure gazteak, lagunen seme-alabak badaude kartzelan, eta horiek falta dira herrian jakina. Nik uste dut San Pedro dela egunik politena, jendea joaten da, ni aspaldidanik, ni Iruña hartuta nago erabat, orduan aspaldian naiz joan, baina nik uste dut aukeratu beharko bagenu leku egun bat, nik aukeratuko nuke San Pedrokoa. Eta beste bat, inautieretan, motxorrak ateratzen direnean, jakina. Izugarri maiteko nuke erronkariko edo zein herritan edo sakanako leku askotan. Ni berez, pozik biziko nintzateke berien mendiaren puntan. Uarte desertu batera, zer eramango nuken. Segurazki emango balidate intxaur bat, horrekin nahikoa, gero landatzeko eta egiteko intxaur rondoa, oso famatua da, edo famatuak izan dira hor beti egon direnak. Ez pekatua bada, nik ez dut aitortuko. Euskal munduan jende asko miresten dut, baina, azken aldi hontan pertsona bat edo izateko, esango nuke Eustin Zamora, zenperetarra, baina jende asko dago, Lucien eta gure historian Txominpeien jende asko, Enrique Kenner. Baina azken aldi hontan, nik uste dut Eustin Zamora niretzat badela mecenas bat poesiarako eta oso kultura handiko gizona da, eta beti dena ematen dakien pertsona da, ez du ezer ere saritzat edo eskatzen. Eta orduan nik egingo nioke omenaldia berari.
Ez badituzu erabiltzen, erabili behar dituzun hitzak, zaudena sortzen da klima bat arriskua bezala, ez? Horan, zergatik erabiltzen dituzte emakumeak? Bizi garelako gizarte patriarkal batean, eta gizarte patriarkal hori da bere struktura guztietan. Orduan, egiten baduzu informazio erresponsabilitate gabe, orduan, zaudena egiten da beldurrezko klima bat, ez? Eta orduan, edo manadaren kontuan, ez? Orain, kasu pila bat, noski bizitza guztian zehar gertatu dira, ez? Eta horrekin zer egiten duzu, emakumei esan, aizue kontuz, esatera kaleetara, zeren begira zer daukasun hemen, ez? Eta bueno, joan naiz pizka bat manadara, ez? Baina nola dagoen bideratua informazioa, ez? Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela gure gaztei erakutsi behar diegu nola ikusi hau, ez? Eta jakin dezaten batez ere gainari izan behar direla kritikoak, ez? Horretan nik uste dut bai eman dela aurrera pausu bat, ze alde batetik esaten zu, moda, baina gaur egun lehen ez bezala inorri ez zaio bururatzen esatea, gero, beste gauza bada, ea den edo ez, baina inorri ez zaio bururatzen esatea matxista denik, edo genero berizketaren alde dagoenik, eta esan dezakete, 11.000 gauza, eta igual gero ez ditugu betetzen. Baina hori utxienez ona da, ikustea gizartean gaur egun gaizki ikusita dagoela lehen ontzat ematen zena. Eta adibidez, la manadaren asunto honekin, jende guztiak kalera atera da. Baina jendeak kalera atera da, nik uste dut azken batean baita ere jendea beste maila batean zegoelako, edo beste ikuspegi bat zuelako horren aurrean, ez da? Oso freskoa zegoen Nagore Lafargeren hilketa eta nola beste atera zen, esaten dute justizia eta guztizia, askotan denontzat berdina, ikusiko dugu zer gertatzen den Urdangarinekin eta ikusita Altsasukoekin zenolako aldea dagoen, ez da? Orduan, jendean ikuste dut beste maila batean dagoela. Eta maila sozialean gaizki ikusten dela, lehen ontzat ematen zena, edo bintzat, edo beste leku batera begiratzen zuela jendeak, eta hori ez dut uste denik soilik informazioaren gatik, edo medioetatik etortzen zaiguna, eren gatik, baizik eta gizartea bera helduago edo egiten ari delako. Bai, nik uste dut bi gauzak Nik uste dut doazela bi gauzak batera, gainera orain gertatzen dena informazioarekin, eske gaude beste gizarte batean, ez? Bueno, bai, alde batetik badago lo politikamente korrektu eta egia da, hainbeste urte dara matzagu eta hainbeste mendez burrukatzen ze azkenean pizka bat jendea hasi da konturatzen, ez? Eta, manadaren kasua izan delako brutala, ez? Baina, klaro, bezalde batetik nahiago dut esatea ni matxista naiz eta aurpegira esatea zeren politikamente korrektua balin bada eta gero zure etxean edo zure bizitza normalean egiten dituzu, matxista bezala jokatzen duzu, orduan ez dugu ezer aurreratzen eta klaro, matxismoaren kontua ez da manadaren kasua bezain argi, ez? Balin badaukazu bikote bat eta zareten eskata mutilak, bazkenean seme bat balin badaukazu, nola moldatzen zaren, ez dakiz badira gauza hain zutilak eta ez dakizigunak. Klaro, ziren manadaren kasua da, ez? Objetiboki, baina beste gauza horiek, orduan, ni posik nago, eta nik uste dut, aurrera pasu asko eman direla, ez? Baina, guri feministei esperientziak esaten dugu bete egon garela alerta, ez? Ez dakit. Ez ditut txiste asko entzuten eta esaldiak ez dakit hor, ez bururatzen. Bai, ez dakit zerbait esaten duzunean eta hasten zara begiratzen ez, zure inguruan eta esaten duzu zergatik esan dudan nik hau, bai, mesedez, segaizki.
Nire herriari, bueno, ez dakit, handiagoa izatea. Bueno, dena den, ni Lizarrakoa naiz, baina Sarrigurenen bizi naiz, Eta, nire herriari ez dakit zer falta zaio? Ez dakit, nik uste dut nahiko gauza dituela. Lizarratik alde zahar guztia, eta Sarriguren, ez dakit ez dago, ez zaharra, eren Sarriguren oso berria da, baina ez dakit. Logroño, asko dut gustoko eta Salamanca baita. Ui, ez dakit, nire herritik, ez dakit, liburuak eramango lituzke, edo pelikulak. Erretzen dudala eta gaineran asko. Arantza Urreta Bizkaia nahiko daukator erreferente bezala. Lasaitzeko momenturik ez dago. Jendea lasaitu egiten bada, berriro ere etortzen da bestea. Bai, ez? Eskubide bat lortzen denean, ez da lortzen betiko. Hori da, bai. Orduan, adi espazaude kentzen dizute. Bai, etorra... Mundu aldakorra da, onerako eta txarrerako. Orduan, emakumeak dago... Hartuko dute kafe pixka gehiago. Bai, hartu kafe pixka gehiago, aurten martxoak sortzi... Bake. Martxoak sortzi eta manadaren kasu eta gero, izan da kurtsoa oso nekagarria, izan da oso gogorra, bai, buf. Gauza bat, orain uda, ez, oporrak? Bai. Eta gero hartuko dugu kurtsua berriz eta zelatatzen den kurtsuan. San Ferminak daude tartean. Egia da, ni nahi ditut San Ferminak guztiz zahaztuak. Eta San Ferminetan izan gertatu dira, hori, bortxakeriak eta arazorik larrienak San Ferminetan gertatu dira. Nagorena eta manadaren sarraski hori. Ezagutzen ditugunak, eren gero Malagan duela urte batzu baita gauza bera gertatu zen, eta, nik uste dute, klaro, kasuak ezagutzen ditugu oso mediatikoak izan direlako, eta, egon garelako hor, taka, feministak lanean, eta hau denunciatzen Asun Casasola baita egin duen lana, nik uste dut izugarrizkoa izan dela. Nik uste dut aurten izango direla San Fermin lasaiak. Lasaiak eta, Germanen... Egia da, 40 urte. 40 urteak betetzen dira. Bai. Oso txikia nintzen nik. 18 urte nituen nik. Nik oso txikia nintzen. Nik gogoratzen ditut. Nik uste dut, orduz geroztik, hasi zela jendea denak txuriz jantzten. Bai? Bai, San Fermin horiek izan arte, jendea, peinetakoak eta horiek txuriz jantzita jaten ziren, baina German hil zutenean moztu ziren San Ferminak. Eta orduan, San Fermin txikiton, edo txikin, egin ziren berriro San Ferminak. Entziorrak eta guzti. Eta dei bat plazaratu zen Iruña osotik jendea txuriz ateratzeko eta hola. Eta orduz geroztik nik uste dut, Kristo guztia jaten dela, manadakoak ere barne, zeren txuriz jateak ez du esan nahi hemen gozarenik. Baina beharrezkoa da, diferentziatzea San Ferminetan hemen goazarela edo ezarela, ez? Ez, nahi dut, balen, nola baite... Iruñekoak, ez? Germanena gertatu baino lehenago, hemengo guztiek ere ez zuten jantzten, txuriz. Nik urte hartan banengoen txuriz jantzita taberna batean nengoelako. Baina bestela, zapiarekin edo jendea, zapia bai, baina txuriz jantzita batea, hartzen baldin badituzu orduko argazkiak, entziorretakoak, ikusiko duzu, jende asko ez zela joaten txuriz jantzita. Orduan, German hil zutenetik, nola egin zen San Fermin txikin, nola baite, Germanen omenez egin ziren San Ferminak, besteek apurtu zituzten San Ferminak, orduan berreskuratu genituen San Fermin txikiton. Eta entziorrak eta guzti, esan dizudan bezala. Eta orduan jendea ere atera zedin txuriz jantzita. Eta orduz geroztik, Kristo guztia agertzen da... Ja txuriz jantzita, ez? Eta hori, zeren, ni Lizarran ikusten ere gurasoen argazkiak eta horrela nik uste dut joaten zirela txuriz jantzita. Gazteak zirenean. Bai, jende asko, peinetakoak eta jende asko, baina ez guztiok. Bale, ez zela... Bai, eta ni kasualitatez urte hartan bai, Nafarroko Iroltaldeko tabernan nengoelako.
Eta gero, etorri ziren taberna iztera, gazte batzuk sartu ziren, eta polizia sartu dela plazan. Eta itxi behar dela, eta izten ari dira. Nik ez nuen ulertzen, nola polizia. Uste nuen, bete egoten dira polizia. Bai, ez, bai. Plazetan, nuen ulertzen, ezin nuen ez da pentsatu ere, imaginatu ere, pasar zitezkela, hola, sartu ziren bezala, klaro. Sartu ziren bezala. Sarraski hori eta hor dago, eta epaitu gabe, eta ez ere gabe. Gainera ez dago inongo interesik, ez? Duela gutxi... Ez du ematen. Saiatu ziren. Karo, memoria ez daukan herrialde batek? Hori duela, 40 urte izan zen. Eta, igual batentzat, nire semeak zen jaio, nire arabak ere ez. Baina, nik banituen 18 urte. Orduan, gogoratzen dut, oso freskoa daukat. Eta Iruñeko askok daukate hori fresko. Orduan, eta gero Carlos III etorbidea, dena kotxe guztia gurutzatuta, eta kea leku guztietatik, eta gero hori plazan, gobernu zibilaren plazan, hor bazuden bertan grisak edo zakizertzen, bazukaten zapiak, koloretakoak, segun nondik zatozen, eta denak batera botatzen zituzten bokatxekin pilotak eta pilotak ez zirenak. Leku ederrean egon gara, Kaixo, gustura ikusi zatxezpet ez da? Bai, egon gara hemen gaitzegin eta ben gaitzegin. Esperientzia berazgarria izan da, aurrez ezagutzen uten batekin mintzaldi bat izatea? Bai, pozten naiz. Lehenengo aldiz, gertatzen zaidala horako gauza bat, eta bai, polita da, bai. Gainera, gai sakonetaz hitz egin duzue, zinema, gizarte gai zera ere jozarete. Ni pixka bat gogoarekin gelitun naiz, elkarren herriaren inguruan zerbait gehiago jakiteko, ez dakit adibidez zuri. Lizarrara joan beharko banu, zergatik gomendatzen diazu Lizarra bisitatzea? Oso herri polita delako, badauka Santiagoko bidea, hortik pasatzen da, erromaniko izugarria dauka baita, eta, baita daukagu Los Llanos parke oso handia, eta, oso polita da, Lizarra, ez joan behar zara, bai edo bai. Bale, kontuan hartuko dut. Eta zu ez zara egun Altsasun bizi, baina lehen zurekin hitz egin detenan arabera Altsasu sentitzen zea, eta benetan matio dezun herria da. Zergatik da berezia Altsasu? Bai, niretzat Altsasu txikitan bintzat bazen munduaren azken muturra, han bukatzen zen mundua. Oso leku ona delako, dena mendiz inguratuta dago, orduan, jaten baldin bazare Iruñetik, iristen zara mendietara. Eta orduan, Gipuzkoara joateko mendietatik pasatu behar duzu. Arabara joateko izugarrizko aldapa igo behar duzu. Orduan, Lizarra aldera joateko, ere, badago, zuen aldera joateko, Urbasa osoa. Orduan, bada leku teluriko bat. Eta bada, putzu batean batzeunde bezala, baina putzu berdea eta gentilen herria, hori gehien bat Urdiainen aipatzen da hori gentilak bizi izan zirela, baina Sarabeko aldean, Aralar aldean. Eta gaur egun, hori Urdiain da, baina lehen esan dizuet, joateko San Pedrora eta San Pedrotik pasatzen baldin bazaudete gentilen bizilekuan. Orduan, nik uste dut oso leku interesgarria dela euskal mitologiaren aldetik. Eta baita ere gizakien kulturen aldetik. Ze bada, nahasketa bat naiz. Nahasketa baten ondorioz. Nire aita kanpotarra zen, nire ama hemengoa. Eta orduan, Altsasun ikusten dira bi arima horiek, eta lortu dugu, badago, alde zaharra, nik ezagutu izan dut hori behiekin eta behikakarekin eta gurdiekin, eta alde berria, etxe merkeak ditzen direna. Eta orduan, bi mundu batera, ongi uztartua, eta tradizioak eta ohiturak ez dira galdu Altsasun, hain zuzen ere, belaunaldi guztitakoak, niz eta ez daki nondik etorri, berriro berreskuratu ditugulako eta mantendu ditugulako. Orduan, oso leku polita da, hain zuzen ere, gozatzeko mendiaz, baina baita ere jendearen harreraz eta
Gaur egun oso izen txarra jarri nahi izan diote eta esan da kontrakoa. Ni konbentzitu nazu. Ni baino bezaldu du. Ez, Lizarraldea ere izugarri polita da. Kanpina da ezaguna, eta Lizarrara ere jaietara hurbilduko naiz, Bai, Lizarrako jaietara seguro baietz. Eta erlazio handia du sakanarekin, nik badut Aramendia abizena, eta Aramendia bestaldekoa da. Eta gero, Eulat eta alde hori, baita ere, zerean Urbasaren barruan dago, eta gehien bat Lizarraldera jotzen duen aldea. Orduan, nik uste dut bi aldeak ongi uzartzen direla eta gaur nabaritu dugu. Bai, ez da gaur hemen nabaritu da ondo moldatu zaretela. Hoxe izan da guztia gaurkoz, mil esker benetan etortzeagatik eta zuen esperientziak eta iritziak partekatzeagatik. Eta horrela jarraitu eta hurrengo bat arte. Mil esker. Venga, mil esker. Gaurko saioan ere Maria eta Juankar primeran moldatu dira. Gai sakonak landu dituzte eta oso interesgarria izan da beraiei entzutea. Hurrengo saioan beste 2 gonbidatu izango ditugu, beraz aste ona izan eta hurrengo saiora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.